Bueno, eta zuek, talde hau ez da dagoen dela asko atea, ez da? Ez, elkartu ginenetik, gaur, bueno, 2023ko abenduan elkartu ginen. Vale. Eta guantxe urte dut eta pixka zoazte. Hoi da, bai, pixkat proiektua hitz egitea, gero jun eta etorri inda jendia, baina, bueno, gaur egungo musikariak garenok, urte bete gutxi gara. Bai, ni zuze gutxillo, adibidez, baina bai, hori bueno. Nola sortu zian nago, osea, eske artistenak elkartu zeate hor, ez da? Hau, hasi ginen hitz egiten, uda eta geroko post parrandetan. Goizean goiz, elkartu ginen, eta... Zertea, after batean edola, o...? Afterreko afterrean. Afterreko afterrean, Ba, eta bueno, nik beste talderekin utzi nuen, beste batek ere bai, orduan, bueno, komentatu genuen, zera garaia talde bat egiteko, gainera, guri betian ikustatu izan zaizkigu korridoak, mariatxiak, ez pixkat Mexikoko kultura musikal hori, eta bueno, eta aukera ikusi genuen hau egiteko, eta aurrea, ona. Nork esango zigun. Bueno, este gaurrenengo aldia, bigarrengo aldia etorreiz, da hirugarrena ere espero, ya temen, Guke espero dugu. Ona. Talde guztiakin, hola? Talde guztiakin. Tulikinta gitarra pixkan jo. Bai, hoi gustatzen zaigu guri, irrikitan nota gaitu beti hemen musikeroak etorri, eta tresnakin etorri, eta hemen izkamila pixka sortzeko, ez da? Bai, hoi da. Ondo. Bueno, eta hasi zinaten, diska atera zenuten, lehengo urten... Durangoko azokako, ez baina unazten, ez da? Bai, bueno, atera genuen azaroak 22an, gure dela iziko diska. Bai, egia da, aurreko martxotik aurrera fungerala singelak ateratzen, pixka da, bueno, udan kontzertua jone egin orduan atera behar genituen abestiak, orduan fungera abestiak gutxinak ateratzen, eta horrein atera dugu, diska, bai, La Txama izeneko... Zenba kantu topatuko eski hau? Bueno, hor dago, ekarri. Igori pikatzen jun. Jon, bai. Nahiko txikila, baina ez ikudikan gero birrindu inberdeuta. 8 abesti. 8 abesti. Ze abesti mota, danak mexikarragola ditu? Bueno, daukagu korridoak, gero komentatu dizut, dauzkagu bi kumbia. Kumbia, zer hori? Kumbia, dantzeiteko. Vale. Eta beste ritmo latino bat. Pixa parranderoa, eta gu beti, kanta parranderoak ite ditu. Parranderoa seguru. Bai. Eta zergatik gustatzen zaizu hainbeste musika mota hori, nondik sartu zaizu hori barroa? Neri, batzera txikitatik, amak eta aitak hartzen zizkaten Los Tigres del Norte, eta ez dakit, igual hortik etorriko zen. Eta nahi gauza bera. Nahi aita ni txikian nintzen mariachi talde bat zekan, eta ni horrekin hasi nahi, eta Vicente Fernández eta Jose Alfredo Jiménez eta olako kantekin, eta odolian dakazu orduan iteia, esate batako, ez da? Ez dakit odoleno, utxine soitura baka, hoi bai. Bai, haitzeko eta... Eta egila esan, Euskaldunei asko gustatzen zaio musika mota hau, ez da? Euskaldun gustatzen zaigu parranda. Eta gaina musika mexikarrak... Sasoia sekak, ez da ritmoa sekak parrandakoa, Vale.